Kaixo, Idoia naiz, Iruña taldeko kidea eta plazaren parte. Ni Peio naiz eta plazara elkarteko kidea naiz. Plazara gune komunitario soziokultural bat da eta bertan edozer ideia, proiektu eta zera gauzatzeko aukera ematen duen topagune bat da. Hori, plazara sortu zen orain 4 urte, honen parte hartze prozesu batean, bere garaian azeta ekimenak antolatutako auzo topaketa batzuetan atera ziren 5 eztabaida edo afera lantzeko, eta horietako bat zen auzoak behar zuela gune bat, referentzialtasuna izan dukena, eta topaketa horietatik nolabait interesa zuten taldeak bai auzo mailan eta bai hiri mailan martxan jarri zuten proiektu hau, parte hartze prozesu gisa, Nomad kooperatibaren laguntzarekin. Esatea izan dugula asistentzia tekniko bat zer prozesu hau izan da udaletxearekin batera, hori da prozesuak daukan berritasun bat, eta 4 urte hauetan banatu da 3 fase ezberdinetan. Lehenengoan egin zena izan zen erabilera eta espazioen inguruko hausnarketa bat, bigarrenean izan zen plazararen filosofia eta kudeaketa ereduko proposamen bat, eta hirugarrenean 2 fase horietan atera zen zera ideietatik batu eta implementazio fase bat egin zen. Beko solairuan, nolabait gauza hori guztia fase beta batean froga moduko baten probatzeko, ez? Eta orain gutxi zaharberritze obrak amaitu dira, eta tartean egon gara ondoko lokal batean, nolabait afera honek ezabaltzeko indarra eta zeuden beharrei gune moduan asetzeko eta erantzun bat emateko, eta orain gutxi obrak amaitu eta sartu berri gara, eta gau lokal polita hau argitzeko esperantza horrekin. Kolektiboak banatu daitezke bi kolektibo modu edo parte hartzeko moduak. Bat, udaletxeak hau uzten digu konbenio bat sinatu dugulako, eta hor gaude 14 kolektibo gaur egun, arlo ezberdinetakoak, eta gero badaude beste kolektibo batzuk nahiz eta sinatu konbenio hori nahi zutelako edo zera dela, eta bai parte hartzen dutela plazarako bizitzan edo badaudela parte. Eta hor, egia esan, ez da bizin dauden beste 5 o 6, 5 bat edo gaur egun, baina badaude hor tarteka galdezka. Badaude 3 espazio definituta beste guztia edo zer gauza egiteko. 2 espazioiek dira 2 gela insonorizatu, azkenean musika taldeak badaude edo musika lantzen duten kolektiboak badaude, orduan musikarekin zer ikusia dutenak hor insonorizatutako giletan, eta gero badago beste espazio bat altuerarengatik, Alezarreko konpartxarak entxaiatzeko izango dela altueragatik. Beste guztia edo zer gauza egiteko, gelak daukagun premisa da gelak libre egotea, ez egotea edo zer gauza mugi ez daitezkenak, ez egoteko hori lotuta bakarrik erabilpen bati, baizik eta erabilpen aritzetako gelak izatea guztiak edo aldiren guztiak. Hasi dira kolektiboak etortzen, kurtso bukaera da ere, orduan zaila da, baina badaude kolektiboak hemen ari direla kurtso bukaera egiten, badaude beste kolektiboak ari direla eskatzen kurtso hasierarako
edo pentsatzen proiektuen bat egiteko, orduan, martxan hor da. Gertatzen dena da horrein, pixkat eguningatik zaila dela. Bai, guztia beko solairuko gela bat izan zik, hori izan behar dela udaletxeko aldezar... Bai, aldezar elkartea. Aldezar elkarteako dela udaletxeak duen elkartea hori gaztentzako gauzak egiteko, hori bai ezin dela erabili, baina beste eraikin osoa libre da. Bai, eta oso leku estrategikoan dagoela, kale nagusia hiriaren erdigunea, baina nahiz eta kokapen hori eduki, plazarak argi du gune hau aldezarreko auzokientzat dela. Inolaz ere ez dugu planteatzen Iruñeko beste auzoetako jendeak esan ez daitekenik, baina auzo perspektiba du argi eta garbi, eta nolabait hori da respetatu behar duguna, eta auzoaren gune hau referente izateko hildo hori jarraitu behar du plazarak. Ikusten duzuenez, hirugarren solairuan gaude, mendi areto baino ez daude, eta horietan egin daitezke jarduera pila bat, bideetatik, edo batez ere, azkenengo solairuan egon da, zaratatsuak izaten aldiren zera jarduerak, nahiz eta justo bi hauekin sornaizatuak ez egon, eta aukera polita da, sabaiarekin eta giro polita sortzen da bi areto hauetan. Hemen bigarren pisuan gaude, hemen bost gela daude, beste gela txiki bat erabiliko dugunak materiala uzteko eta horrela ez egoteko goitik behera material guztiarekin. Badago gela bat dagoena eskailerekin, hori pentsatu duguna gehien bat edo itzaldiak emateko edo kororen bat egentzako. Eta gero badaude bi gela txiki eta beste gela handi bat horre egin daitezkela entsaioak edo tailerra jende gehiagorekin eta bai. Lehenengo solairuan gaude, hemen 6 areto daude eta gehienak nahiko handiak dira. Handiena hau da, manpara batekin banatua eta batez ere hemen ikusten da izaten direla egiteko ekitaldiak, erakusketak eta sabaiak eta alakoak aprobetxatuz eta ondoan daudenak. Ezkerraldean dagoen hori badago sukaldea izateko obra bat erdi egina eta aurrekontua dagoenean eta borondate politikoa batez ere horretarako erabiliko da.
Bale, hau da jola, plazaran sartzean hau arkitzen dugu. Hemen badaude 6 gela, bi direla gehien bat, maiengatik eta bere joeragatik bilerak egiteko eta bi gela insonorizatu eta gatan bia egiteko ekitaldi handiak eta baita ere giganteak txaiatzeko. Eta gero, jolau agora deitzen da, agora zelako elkartzen ziren plazak eta plazaran gelen izenak beste izen batzuk erabili beharrean erabilitugu munduko plaze izenak. Orduan gela guztiak badute munduan dauden plazen izenak. Eta gero esatea guneak betetzen dituela irisgarritasun irizpideak, igogailu bat dagoela beko solairutik 3. Eta solairu bakoitzean daudela komunak eta daudela egokituak zerpear dituzten pertsonei, baina beste zenbait aspektutan landu behar dugula irisgarritasuna eta horretarako daude pertsonak bere borondatez azaldu direnak laguntzeko bai itsuak diren pertsonei, bai ezgaitasun intelektuala duten pertsonei, espazio hau izateko arrotza eta ez galtzeko eta zer lekutara sartu ahal izateko bere ubermen puntu hori betetzen. Hau guztia ikusita, hurrengo urteetan hau saiatu behar gara, hurrengo urteetan edo hurrengo hilabetetan gehien bat, saiatu behar gara hau bizitza ematen, bai ari direla kolektibo asko galdezka eta erreguna da hemen sartzea, lanean aritzea, eta horrek emango digu jarraitzeko gaitasuna. Nola ikusten duan plazara etorkizunean, plazara ikusten dut Aldezarreko argi indartsu eta potente bat bezala. Plazara ikusten dut sare moduko bat bezala non ideiak eta proiektuak tartea duten. Nolabait bonbilla bat plin egiten duen bezala, eta pizten da ideia bat, eta pizten da proiektu bat, eta pizten da plan bat, edo pizten da dena helakoa. Eta hori, erreferentzia puntuak, zer gobernu aldaketak bertan bera utziko ez duena.